Udazkena zen eta txori batek hegoaldera joan behar zuen bere lagunekin lurralde epelagoetara. Urtero egiten zuen bidaia hori negua heldu baino lehen. Baina urte hartan gure txoriak ez zeukan hegoaldeko lurralde epeletara joaterik ez. Hego bat hautsita zeukan eta ezin zuen egan ondo egin. Negua heldu zen eta neguarekin batera hotza. Txoria gaixoa orduan zuhaitz batengana joan zen babes bila. Aizu Lizar, utziko aldidazu zure hostoen artean bizitzen, zaurituta nago eta hotzak hilean. Utzidazu niri bakean eta zoaz nahi duzun lekura, erantzun zion Lizarrak umore txarrez. Txoria gero gaztaindoari hurbildu zitzaion eta galdetu zion. Aizu, hego bat hautsita daukat eta hotza ja hilean nago. Utziko aldidazu negua zure hosto artean babesturik igarotzen? Hemen ontza bizi da eta nik ez dut beste txoririk nahi. Galdegiozu pagoari edo aritzari edo urkiari. Baina gure txoria alferrik ibili zen zuhaitzetik zuhaitzera, babes bila. Denek erantzun berdina ematen zioten, ezetz eta ezetz. Hotzez eta penaz ja hilean izei txiki baten ondora heldu zen gure txori errukarria. Eta esan zion erdi negarrez. Aizu, izei mesede bat eskatu behar dizut. Ego bat hautsita daukat. Ezin dut egan ongi egin eta hotzak ja hilean nago. Beste zuhaitz guztiek ezetz esaten didate. Baina zuk emango aldidazu zure hosto artean negua igarotzeko baimena, bai oso gustura gainera, erantzun zion izeiak. Errukiturik jar zaitez beko adarretan, hor epelago egongo zara. Lagun behiago ere izango dituzu. Txori askoren etxea izaten da hau negua. Antxe izei txikiaren hosto artean igaro zituen gure txori zauritutak neguko ordurik gehienak. Zuhaitz hartan bizi ziren beste txoriek asko maite zuten, eta haiek ekartzen zioten janaria. Baina urtu ziren elurrak, epeldu zuen neguraldia eta heldu zen udaberria. Eta gure txoria sendatzen ari zen poliki-poliki. Udazkenerako txoria erabat sendaturik zegoen. Izeiari eskerrak eman eta beste txori gehiagorekin batera hegoaldera joan zen lurralde epelagoetara. Agur, mila esker, datorren urtean etorriko naiz berriro, esan zion izei txikiari. Hori guztia ikusi ondoren haizeak erabaki bat hartu zuen.
Handik aurrera udazkenean zuhaitz gehienen hostoak kenduko zizkien putz eginez. Negua biluzik igaro beharko zuten, eta halaxe gertatzen da geroztik. Gaztainondoak, pagoak, lizarrak, aritzak, urkiak eta beste zenbait zuhaitz hostorik gabe geratzen dira udazkenean. Baina izeiak ez du hostorik galtzen. Halaxe erabaki zuen haizeak ez ziola izeiari hostorik kenduko, eta zergatik txoriak landu ziolako.